Garrantzitsua da euskarak gure jaietan deukon presentzia. Ez jaietan bakarrik urte osoan zehar bai, eta horretarako horratzeko aldean dekozuez euskara elkartekoak zuen babesa eskatzen. Faroako, Euskal Herriko, Sirabako eta Bizkaiko txapeldunak urren ezurren. Zentra gaitezen hemen aztu txapel beltzak, beti ez dira biltzen alako jendetzak. Osatu asmoz gatoz berso batzun ertzak, igande arratsalde goxo bat zuentzat. Saio bikain bat egin asmotan gatoz guko gozgainezka. Gaur galdakaon buelta bat, ta bi, ta hirugarren buelta estran. Behin aparkatu dugun ezkero, joateko presarik ez da. Goitik berek banatu ondoren txapela, eta saloiko dantzak astear daudela. Gu bersotara gatoz, zertara bestela, bersoak goitik bera etor daitezela, eta zuen gogoak dantza ditzatela. Lehenengo goiti berak, ta gero bailes de salon, bitartean gure txanda, da beraz arratzalde on. Frogatu egin behar aldogu, arratzaldez galdaka on. Behin domekara, ezkero ia, jaigogoa zenbat da.